Pentsatzen jarrita, badira beti bikoteka ezagutu ditugun pertsonaiak. Tom eta Jerry, Pantxo eta Peio, Alaitz eta Maider, Egaña eta Lizaso, edo Mari Cruz eta Mari Carmenatxuak. Inork esango luke ziurtasun oso zeintzen bat eta zein bestea bikoteotan. Munduan ere, badira bikoteka ezagutu ditugun lekuak. Trinidad eta Tobago Irlak, Antigua eta Barbuda, Azkoitia eta Azpeitia, edo Zumarraga, Urretxu, edo Urretxu, Zumarraga inorra zarretu ez dadin, baina izuen, non nago orain? Zumarragan edo Urretxun, Zumarragan edo Urretxun, Zumarragan edo Urretxun. Eta nolakoak dira bi herri hauen arteko harremana? Bi gazte maiteminduena bezain gozoa? Ala asarretuta dauden eta elkarri bizkarra ematen dioten bizilagunena bezalakoa. Berdin jazten aldira bietan, otordu berak egiten aldituzte. Eta hitz egin, euskararen egoera berdina alda bietan. Erronka eta nahi berdinak aldituzte. Horixe bera argitzen saiatuko gara gaur. Baina aurrena, jakin dezagun zeozer gehiago bi herri hauen inguruan. Ea, Urretxu, Zumarraga, aurkeztu zuen burua. Bueno, a ver, Urretxu goierrin dago, Irimo eta Izazpi mendin arten. Aizu, eta Zumarraga non dago ba? Gainago zertxo bai goixago gare, Eta zue baino biztanle gehiago ditugu. 10.000 inguru. Bueno, gu 7.000 geha, baina ez dira zukatuko pertsonaia historiko garrantzitsuenak alde hontakok diela. Bai, Iparragirre. Eta non dago baina tren estazioa? Zumarran? Ja, baina Zumarragatarrak Zumarragatik atatzen zatenen noa jute zate. Jak, Urretxua. Aizu, eta Urretxuarrak noa etorte zate baina? Zumarragara? Ja, egia esan, Zumarra. Tira ba, San Juanak eta Santa Anastasiak Urretxun, eta Santa Isabelak Zumarragan, eta pakeak egiteko Santa Lutzi. Bueno. Garbi dago Urretxu eta Zumarraga desberdinak direla, baina antzekotasun handiak ere badituzte. Euskarari dagokionez ordea zein da egoera? Hori argitzen lagunduko digute Jesus Mari Alberdik eta Olatzen Lustondok, beraien gana noa. Zuen gana nentorren, zuek dakizue, hemengo berri eta esango zuen, nolakoa da euskararen egoera Urretxun eta Zumarragan? Bai, bello, Urretxun euneko 60 inguru dira euskaldunak, euskaraz dakitenak. Eta beste euneko 23 bat, ia euskaldunak, hau da, behintzat ulertzeko gaitasuna daukatenak. Eta Zumarragan? Bai, Zumarragan euneko 50 dira euskaldunak. Eta euneko 23 ulertu bai eta hitz batzuk iteko gai dianak. Bataz beste Urretxu Zumarragan beraz, herritarran erdik dira euskaldunak. Orain dela 30 urte baino 2300 euskaldun eta 1000 euskaldun gehiago dazkau. Eta ondorioz, erdaldun elebakarrak 5200 erdaldun elebakar gutxillo. Ontxo, zeuzer, eta bi herrien artean aldago alderik, ze batzuetan kanpotek ikusi eta behintzat ematen du bat beste baino euskaldunagoa dela, edo? Bai, Urretxuk beti izan du herri euskaldunagoaren fama, ezta? Eta, bueno, logikoa ere bada, ze Zumarragara 50. hamarkadako industrializazioarekin etorkin asko etorri zen, segurenik Gipuzkoan proportzionalki etorkin gehien jasozon herria izango da. Eta hori azkenen nabaritu egiten da. Dana dela, erabilerari dagokionez esan behar, hor ospital inguruko auzoetan euneko 9 jetxi da erabilera, baina bi herrietako erdigunetan euneko 25 dabil, orduan paretxu dabil. Eta erabilera aipatu duzula, nolakoa izan da erabileran izan den bilakaera? Urretxu Zumarragan 2001an nintzen euskeran erabileran lehen kalen neurketa, eta euneko 22,7ko erabilera neurtu zen. Azkena berriz 2013ko azaroan indeu eta euneko 23,4koa izan da erabilera hori. Gutxi gara bera berdintxua, ez? Bai, ikustean ez hori, ezagutza handitziak ez du ekarri neurri berian erabilera handitzia. Eta hutsunean nun somatzen dituzue? Beira, bai eskolakin eta bai euskaltegiakin eta bai etxetik jaso duelako gaur egun herritar mordo badia euskeraz hitz egiteko gai.
Baina askotan ezagutza hori kultur transmisio bat gabe eman da. Hori, euskaldun horiek ez dake inungo lotura afektibo ikan euskerakin. Alegia, ikasi dutela beste ozein hizkuntza baliz bezala, Hori da, gure erronkare hoxe da, aur gazte heldu horiek euskeran hizkuntzan kontzientzia hartu eta euskera maitatzen ikastia. Esan errez, esan duzu, baina hori nola lortzen? Bueno, nola lortzen da, oain arte ere saiatu gea, ekintza, jarduera, erakargarriak antolatzen. Eta azken baten, hori da hortan jarritu behar du. Olatz, zu zer esan nahi duzu? Bai, horrekin batea guraso euskaldunak kontzientziatu nahi ditugu. Haur eta gazten eredu dialako azken batez. Eta bai guk eta bai ondorengok euskeraz bizitzea nahi baldin badeu, koherentziz jokatu behar deulako. Azken batez bakoitzak hausnarketa tinberko guretzako euskera zer dan, ze hizkuntzetan bizi nahi denik, nahi hori dator nire jokabideakin, eta zeatikan jotze eta inbeste erdera lagunen artean eta euskaldunen artean honian. 4 ikastetxe ditugu bi herriotan, aurrezkuntza, lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntza ematen dituztenak. Gainzuri ikastetxe publikoa, Lasalle Legazpi ikastetxea, Urretxu Zumarraga ikastola eta Jose Mari Iparragirre institutua. Eta hori ez gain, Ugle lanbide eskola ere badaukagu. Seguru, zuetako gehienak hauetako batetik paseak zaretela edo bertan zaudetela oraindik ikasten. Ikastetxe hauek sekulako lana egin dute Urretxu eta Zumarragako aurrak eta gazteak euskalduntzen. Eta hori frogatzeko, ereduak bi herri hauetako 3 eta 16 urte bitarteko irakaskuntzan izan duen garapena ikusi besterik ez dago. Egun gazte behar ditut, euskarak irakaskuntzan Zumarragan eta Urretxun izan duen bilakaera azaltzeko lagundu galdia zuen. Ea elkartu zaitezte hor, marren artean. Ondo, aizue, aldakizue, 1971ean zenbatek ikasten zuen euskaraz Urretxun eta Zumarragan? Ez duitu, inork ez zuen euskaraz ikasten. 0. 1981ean euskaraz ikasten zutenak 23 ziren, pasa 23 bestatzea. 2001ean, kopuru hau 60%ra iritsi zen. Eta gaur egon, aldakizu ez zenbatek ikasten duzuen euskaraz Urretxun eta Zumarragan, hasi pasatzen beste aldea. Gure bai, denek ikasten duzu euskaraz, 100%. Zorionak beraz, eta mil esker zuen laguntzaren gatik. Agur! Aurkirik ez dagoela? Zain, bere alaxe konpontuko dugu. Hiru ikastetxetako ordezkariak bildu zarete hemen, Iñaki esaiguzu, zer lortu du eskolak Urretxun eta Zumarragan? Nik uste dut eskolak asko lortu dula, lan asko egin du, eta argi esan behar da baita ere, adin batetik berakoak ezagutza badutela eta errestasuna handiago edo gutxiagorekin erabiltzeko ere gai badirela. Baita ere nik uste dut ekarri duena da prestigio eman diola eskolak euskerari. Leheno garai batean sukalde giroan edo kale giroan bakarrik erabiltzen zen, eta orain administrazioan eta toki garrantzitsuetan ere euskera erabiltzeko ere parada ere badaukagula. Baina nik uste dut gizarteak eta eskolak erronka garrantzitsu badaukagu, eta hori erabilera dago. Erabilera da orduan daukagun erronkarik nagusiena, Begoña? Ez bakarra, gure umeak eskolan ikasi dute euskera, baina errekurtsoa falta dituzte. Batez ere, beraiek kalera joaten direnean, lagun artean daudenean, erabiltzeko. Jolasetan, ligatzerakoan... Euskera informala, ez? Bai, haur askok etxetik ez dute euskerarik. Eta beraien sentimentua euskerarekiko oixamarra da. Beste batzuk aldiz,
euskera badute etxean, baina dituzten erreferenteak askotan gaztelaniara errez pasatzen dira. Eta orduan, beraiek ere ohitura horiek hartzen dituzte. Askotan pentsatu izan dugu, eskolak kalea euskaldunduko zuela. Baina hori ez da horrela gertatu. Horrek neurri handi batean esan nahi du, eskola ezinbesteko dela, baina eskola ez dela nahikoa, ez, Arantxa? Pentsa, gure ikasleek esna dauden orduen erdie baino gehiago eskolatik kanpo pasatzen dute. Eta hor beste interakzio bat izaten dute. Giro lasaiago izaten dute eskolako arauetatik kanpo. Horren ondorioa garbia da, eskolaz kanpoko eremua zaindu beharra daukagu. Eta batez ere, guraso euskaldunak, euskera transmititzeko gai diren guraso euskaldun horiek ere. Etxean ama hizkuntza transmititu dezaten. Ama hizkuntza da lotura afektiboa sortzen duena. Eta lotura afektibo horrek azken batean lortzen du hizkuntzarekiko fideltasuna. Hau entzun da, kalera nijoa galdetzera bertakoi, ea etxean ze hizkuntza erabiltzen duten. Zuek segi berriketan, ni lanean noata. Ondo da, gero arte. Mira, ari gara galdetzen, ea ze mailatan erabiltzen duzuen euskera etxean edo. Etxean, egun osoan, Bai, etxetik jasotako hizkuntza horixe da, gurasoek hori erakutsi ziguten, eta guk ere 100% dudarik gabe, geure hizkuntza dalako. eta zuek etxean nola egiten duzu ze hizkuntzatan? Ni nire senarrekin erderaz, euskera ez daki, baino bueno, alabekin euskera saiatzen naiz egiten eredua izateko. Adibidez nire senarrak eta nire lagunek eta hori euskaraz hitz egiten dut, eta nik aldudan neurrian saiatzen naiz euskaraz hitz egiten. Eta transmisioia egiteko, hori, umeekin batez ere. Etxen, aman etxen, erderaz, amak, aitak ez daki euskeraz asko, eta erderaz, baina gure arten, aman arten eta aizpan arten euskeraz. Eta guain bat txikikin euskeraz. Eta inguruan norekin egiten duzu erderaz, norbaitek egiten baduzu? Oso gutxi saiatzen naiz, 100% ezinezkoa da, baina saiatzen naiz 199 euskeraz egiten. ¿Y vosotros qué idioma utilizáis en casa? En casa pues hablamos entre nosotros en portugués y luego pues en el trabajo yo en castellano y el niño pues en la escuela y con los colegas vasco en euskera. Guk euskera erabiltzen dugu. Beti? Bai, beti. Etxen beti. Etxetik kanpo aldana. Eta txikitatik edo izan da aldaketarik horretan? Ez txikitatik gure guraso euskaraz bagara egin dio. Hombre, etxetik irten orduko erdera zen nagusi, baina etxe barrun behintzen beti euskeraz. ¿Y vosotros sabéis algo de euskera? Pues unas palabras sueltas pero poquita cosa. Por ejemplo? Eskerrik asko, agur, gero arte. Guk erderaz, gaztelaniaz. Eta zergatik hori edo? Kanpokoak gara, eta nik euskera ikasi dut euskaltegi batean. Oso ondo gainera? Oso ondo. Eta, aldudan egiten dut, baina gizonarekin ez. Ikasi nuen umeekin, hitz egiteko eta bere etxeko ikastolako lanak egiteko. Eta umeekin errazago egiten duzu helduekin baina? Bai, errazagoa da. Daukate pazientzia gehiago. Eta lotxa gutxiago ematen dugu. Euskera asko gustatzen zait. Eta aldudanean beti egiten dut euskeraz, hori bai. Nik alabeak intan euskeraz. Eta horrekin nola, alegin egiten dik euskeraz egiteko baina da. Normalean erderaz. Los hijos entre ellos hablan el euskera y cuando se juntan los dos hermanos hablan en euskera. Incluso aunque estemos los padres delante, que nosotros no entendemos todo lo que hablan. Bueno, pues nosotros en nuestro caso en casa, entre la pareja, el castellano. Y con los niños pues intentamos hablarles algo en euskera, lo poco que sabemos, pues intentamos, de vez en cuando nos corrigen, sobre todo Iria, que es más mayor, pero bueno, intentamos, si podemos hablarles algo en euskera. Ikusten denez, bada zer hobetua etxeko erabileran. Baina hori nola lortu? Gai hauetan aditua eta aritua den Amaia Baldaren gana joko dugu. Amaia, azken ikerketen arabera, badirudi etxeetako erabilera ez dela inbeste aurreratu edo zer gertatu da? Familien kasuan gertatu da hor pixka bat aldatu egin dela eredua, ez? Leheno familiak trinkoagoak ziren,
familia euskaldunak genitun alde batetik, orduan familia horietan euskeraz egiten zen, baina gero beste aldetik genitun familia erdaldunak, ez? Eta hor erderaz egiten zen nagusiki. Gaur egun ze gertatu da, pixka bat nahastu egin dela hori, mestizaje bat eman da, edo esan dezagun, eta orduan familia horiek mistoak dira, ez? Bata euskalduna da eta beste erdalduna da. Orduan, etxe horietan gertatu dana izan da, alde batetik ahulago sartu dela euskera, etxe horretan batek ez jakitian, erderaz egiten dalako, baina gero beste aldetik nik uste aukera handia ematen dula etxe askotara sartu dalako euskera. Hizkuntzari dagokionez, familia mota desberdina daude. Az gaitezen euskaldunetatik, zer gertatzen da, biek euskera dakiten familietan? Aldundien egin dugun ikerketa batean, jabetu gera familia bikoteak euskaldunak izan arren, elkarren artean erderaz egiten dutela sarri. Eta seme-alabei euskeraz egitea erabaki zuten, eta hala egiten dute, eta gertatzen nahi dana da, seme-alabak handitu ala, 11 urteren bueltan edo, jabetzen direla gurasoen artean erderaz egiten dutela. Orduan, mailaren bueltan daudenean, etxeko harremanetan, eurak ere izan nahi dute, elkarrizketa horietan parte hartu nahi dute. Orduan, gurasoekin erderaz hasten dira, gurasoak ere seme-alabekin erderaz hasten dira, eta hor esan dezakegu jarraipen katea edo pixka bat eten egiten dela, ez? Eta gero beste kaldetik dauzkagu beste familia batzuk, bere garaian eskolan euskeraz ikasi zutenak, baina ez dutela etxetik euskera jaso, eta gero eta gehiago, ez? Gainera horrelakoak? Bai, horrelakoak gero eta gehiago. Eta hor ikusi duguna da, esfortzu handia egiten dutela seme-alabei euskeraz egitean, ze, pentsatu behar dugu eurek erderaz errezago egiten dutela, bizitza neurri handi batean erderaz egiten dutela, eta alatare, apostu egin dutela seme-alabei euskeraz egiteko. Beste kasu batzuetan batek badaki, baina besteak ez daki edo gutxi daki, eta kasu askotan hauei zalantza sortzen zaie, ez? Dakigun apur hori erabili behar dugu, ona da, txarra da, zer egin behar dugu? Hori nik uste kontu zaharra dela, gure garaian ere gertatzen zen, joan bona, gurasoek batzuk etzekiten, eta alatare seme-alabei hitz batzuk beti esate zizkieten da. Horregatik ez dugu okerra ikasi euskeraz. Hori egitean, adierazten ari gera alde batetik, guretzako euskera garrantzitsua dela, balio bat duela, nahi dugula gure seme-alabek egitea, ez bakarrik ikastea, baizik eta gero bizitza normalean ere erabiltzea, ez. Oye, Amaia, yo no sé euskera, mi pareja no sabe qué hacemos. Nik esango nuke lasai egoteko, lehenik eta behin lasai egoteko. Ze hor egoten den kezka nagusia izaten da, ere ezin diot lagundu nire seme-alabari, bere ikasketa guztiak euskeraz egin behar ditu, eta nik ezin diot lagundu, ez? Nik esango nioke lasai egoteko. Ikasprozesua ondo eramaten dutela, hori komeni da, babestea, laguntzea, eta topatzea beraiek ere, arlo formala igual gehiago lantzen da eskoletan, eta eskolatik kanpo, kalean, ikasten dute beste hizkuntza bizi hori. Orduan ikusten dut, sendotu egin behar dela, eta familiei dagokiela pixka bat aisialdian ahalik eta euskera gehien erabiltzen duten guneak, eta lekuak, eta personak eta topatzea, ez? Amaia, hemen gaudela galderatxo bat. Dakizu Jose Mari Iparragirrek euskarari buruzko bertso batzuk ere eginak dituela. Bai? Bai. Iparragirrek Gernikako arbolari kantatu zion, baina foruen inguruko kezkaz gain, zenbait bertsotan euskararekiko kezka eta maitasuna ere agertu zuen. Adibide bat, gora euskara bertsoak. Euskaldunak gerala ez badaukatu, eta mendiletara biegu partitu, euskara egiten bada baserri denetan, ondo biziko gera Euskal Herrietan. Ondo aiza, baina... Bueno, Aitor, ulertu dizut, Tira, ala ere, Aitor, Jose Mari hau bitxo xamarra izango zen, ez? Kantari hona izateaz aparte. Bai, nik entzun daukaten ez, Urretxu Gartxiberok esaten do, baserritarren artean etzukela oso ospe honik. Eta are gehiago, Zumarran, bintzete amona batzuei txikia zirela, lokartzeko gogorik ez eta lokartarazteko esaten omen zieten, segilotara bestela Iparragirre etorriko da. Baizea, aizu Aitor, eta hemen jendea noiz hasi zen euskararen egoeraren inguruan kezkatzen? Hor, udaletxetan dauden aktetatik eta bintzet ikusten da, 19. mende bukaran da 20. hasieran hasi zirela halako lore jokoak egiten, Zumarragan, literatur lehiaketak, arpidetzak euskarako aldizkarietara, euskal ikasketetara, egon zela mende hasieran halako loraldi bat. Horretaz gain, esan beharra dago, garai hartan, udaletxeko hainbat lan egiteko euskara ezinbestekoa zela. Bai udaltzainak, idazkariak, edo albaitero medikuak euskara jakin behar zuten eta ez bazekiten ez zituzten lanerako hartzen. Eta noizkoak dira ditugun daturik zaharrenak? Hor euskarari buruz behintzat badirudi eta alasten dute artxibozainek ere, 19. mendera arte
inor gutxik zekiela bi herri hauetan gaztelera. Baina, 19. mendean bateko trena izan zela eta besteko hainbat mugimendu politiko eta abar, hasi omen zen egoera aldatzen. Eta bitxikeriaren bat edo izango da tartean. Bitxikeria, bakarren bat bada, baina leku bitxi batean kontatuko dizu. Ea, nora guaz? Urretxu, 1383an sortu arren, ez dago euskerazko idatzirik harik eta 1850 arte. Eta urretik ez dago ezer euskeraz, Ez, dana erromantzez edo gazteleraz idatzi behar zen. Eta noiz utzi zion hemen jendeak euskera transmititzeari? Noiz hasi zen euskera galtzen hemen? Ia gerra horretik eskoletan gazteleraz egin beharra zegoen. Eta egin ezean zigorra zegoen. Eraztuna zela edo nesken kasuan baita ia moztea ere. Horrez gain, gaztelerak bazuen prestigioa eta pixka bat dirudunak zirenek, euren seme-alabak bai Burgos edo Madrilera bidaltzen zen gaztelera ikastezaten. Zergatik, goi mailako lanpostuetan gaztelera ezinbestekoa zelako. Gerra ostean ordea egoera aldatu egiten da. Debekua orokortu egiten da. Euskara eremu publikotik desagertu egiten da. Horren ondorio izan daiteke ez bakarrik kaletan ez erabiltzea, baizik eta ondorengo hamarkadetan etorri ziren etorkinak euskararen presentzia hori ez nabaritzea. Ze urte ziren, oie? 1950an Zumarraga Urretxun 6.500 biztanle bizi bat ziren, 20 urte beranduago, 1970an 18.000 iritsi ziren. Alegia hirukoiztu. Bai, eta etorri zirenak ez ziren etorri inguruko herrietatik soilik. Eta eurak hona iritsi zirenean zer aurkitu zuten? Euskara etxeetan edo landa eremuan edo azokan entzuten zen hizkuntza moduan. Eta ikasteko aukerak ere gutxi izango ziren. Noski, eskoletan gazteleraz ikasi behartzelako. Gaur egun ordea esan daiteke iaia egoera irauli egin dela, ezta? Bai, alde horretatik behintzet eskolei dagokienez azkenengo 30 urteetan gazteleraz egitetik guztiak euskaraz egitera pasa dira. Administrazio publikoan ere, gehiago gutxiago, baina euskaraz zerbitzatzeko aukera ere badago, eta horrek prestigioa ere eman dio. Eta horren adibide da, gaur egun etortzen diren etorkinek euskararekiko duten jarrera. Eurek ikasten dute edo gehiago gutxiago euren seme-alabek ikas dezaten ahalegindu egiten dira. Azken urte hauetan Euskal Herriko kaleak mundu osotik etorritako bizilagun berriaz bete dira. Ohitura, erlijio, janzkera eta hizkuntzen aniztasuna ikaragarria handitu da urte gutxi batzuetan. Zenbat hizkuntza hitz egiten ote dira gaur egun Urretxu eta Zumarragan. Eta nolakoa ote da euskararekin duten harremana? Kontadia ezagutela beraiek. Edordo, Jadixia, ondo esan dut, Bai, ondo. Eta Lili, konta egoze, nungoak zarete? Ni Brasilkoa naiz, San Paulo. Leko polita. Eta ni Marruekoskoa naiz, Kenitran, Rabat Andoan. Gara. Eta ni Estados Unidosekoa naiz, New York. New York hori harri txiki bada, Eta ze hizkuntza hitz egiten dituzu, zenbat hizkuntza dago? Inglesa, erdera, griego, frantsesa. Griego ere bai, Bai, nire eta griego. Eta euskaraz pixka bat. Kasu, Jadixia? Eta nik lehenengo arabe, eta frantsesa, pixka bat ingles, erdera, eta pixka bat euskaraz. Pixka bat baino gehiago, Nik portugesa, erdera, frantsesa pixka bat eta euskara pixka bat. Eta zergatik ari zarete euskara ikasten? Lanean, lagunak eta por vivir aquí, aprender. Seme-alabak lagundu ikastolan eta erraziolak jendearekin eta danak. Para conocer mejor la cultura, el pueblo. Eso, eta badakizu ez aukera dauden hemen Urretxu Zumarragan euskara ikasteko? Hori Marijo Galat. Bai, no. Hobeto. Euskategian? Bai, Euskategian, bai. Ara noa, Bueno, eskerrik asko, Agur.
Marijo, galderatxo batekin nator, ze aukera dauka heldu batek Urretxu Zumarragan euskara ikasteko? Aukera ugari daude. Egunero etorri nahi baldin badu euskaltegira eguneroko klaseak dauzka. Azken urte hauetan gora doan sistema da auto-ikaskuntzakoa. Hor, ikasleak ez dauka euskaltegira etorri beharrik, etxetik ordenagailu bidez egin dezake lana, eta gero, astean behin etorriko da euskaltegira hitz egitera, bere taldekideekin. Eta tutore bat izango du urte guztian zehar. Horretarako sistematiko xamarra izan Bai, oso. Horretaz gain, transmisio taldeak daude, gurasoentzat, horiek ez dira etortzen egunero euskaltegira, astean 2 edo 3 umeak eskolan dauden ordutegietan, etorkinentzat harrera ikastaro bat, ongi etorri, 10 ordukoa, pixka bat euskaltegirako bidea erakusteko, eta hainbat gauzatxo ikasteko, izenak, zenbakiak, koloreak, eta horrek ematen du bidea, gero hurrengo urtean, aiza ikastaroa egiteko. 60 ordukoa hau ja, luzexeagoa eta gauza gehiago ikasten direnak. Horretaz gain, baditugu irakurle talde bat, badugu mintzalaguna ekimena, jubilatuentzako eskolak, horrelakoak. Alfabetatzea ere, bai? Aukera faltan ez gaude. Ez. Bueno, mila esker Marijo, eta klasea betetzen dituzue. Hori da, agur Kike. Aizue, orain arte gauza interesgarri asko ezagutu dugu. Euskararen egoera nolakoa den ikusi dugu, historiari errepasoa eman diogu, transmisioaren garrantziaz jabetu gara, baina iruditzen zaiz zer falta zaigula. Agian garrantzitsuena. Norberak zer egin dezake euskararen alde? Badakit, Amaiaren gana itzuliko gara. Amaia? Berri hemen? Bai, azken galderatxo bat gelditu baizen. Ea, zer egin dezake norberak? Ba, hizkuntza kontzientzia hartu, aldan guztietan eginez. Kalean, lagun artean, lanean, administrazioan, danean. Eta etxeetan eta familietan? Ba, eredu izan, eginez, bikoteakin, lagun artean, beste gurasoekin, eta noski, euskara eta euskarekiko maitasuna transmitituz. Bai, horrela den. Mila esker, Amaia, horren arte. Aizue, etorri nintzenean baino asko ere hobeto ezagutzen zaituzet Urretxu Zumarragarrak eta baita bertako euskararen egoera ere. Baina orain, etxera itzuli behar dut, eta egia esan, ez dakit edo Zumarragako trena hartu, edo Urretxuko bidegorria, edo txin, edo agian Ibaian barren abiatuko nahi. Bai hoize, aizue. Ni orain banoa, baina zuek murgildu zaitezte euskararen Ibaian. Eta euskarak egiten duen bihotzetik ahorako bidea. Ondo izan eta beto bizi. Aio! Egunon, kaixo zer moduz, hiru beltz eta gorri bi. Txuri azkar, etorri hona,